thrash metal you are? It's like it. Lan asko kizte? Bai, eki dugu, baina. Ez dago gogotxi, gorduan. Ez zingo dugu asko. Que tal estáis pasando la damba? Mucha lluvia, mucho fango. ¿Mucho fango? Mucho fango. Barro. ¿Es barro o es fango? Es barro, es barro. Es barro, es barro. Buena nit. Muy bien. Estela, entera tuta, pasa, venguera. Despistauta tengo en tío, despistauta. ¡Despistauta! ¡Ay, ama! ¡Ay, ama! ¡Ay, ama! ¡Ay, ama! ¡Ay, ama! ¡Ay, ama! Egia da, egia da, onartu barut, onartu barut. Onartzen du, onartzen du. Nada, ez lorik egin, ah. Onartza irautzaia da, oso ongi, mi esker. A ver, nola entzatzen da patatalandian, musika. Pelarriak ilentzen. Elakutsiko. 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 Venga, ba, elakutsiko. Zer, zer, ba. Nungu zazu? Onarru darra. Onarruku? Bai. Ekitxarrak, abroiak, eh? Txalak. Txalak. Nola egiten da dantza ondarrun? Zagitz. Erakutsiko dizugu? Diguzu. Bueno, eta hemen ditugu Ernaiko gaztiak, landalan, ikusten, a ber, zer egiten duten. Kaixo, kaixo, ez da izateratzen. Zara, nabentxe, ba, kalimotxo batzuk. Kalimotxo batzuk? Ia. Asko saltza izateratzen. Ba, baneko, hamen ez pentsa be, beste batzutan geixa, baina mentxe gaur larri gabiz. Nungo zazu? Markiñarra. Markiñaku? Bai. Eta, Markiñan, nola antzatzen da be, kanta hau? Hau, joe, zelan, apizatu zelan da. Uau, a ver. Erakutsiko dugu zelan antzatzen? Venga, le tengo bracha, no la. Nungusa, onda rutarra. Onda ruku. Lekitxoko, onda rutarra. Lekitxoko fa. Bai. Lekitxoko fa, aro. Bai, bai, hori neuke neman. Eta naia de estuda, era cuchilla antzatzen. ¿Eh? Era cuchillo de gustu antzatzen. Classic y motel. Bai, onda ruken, no la antzatzen musika onda run. ¿Eh? Onda run musiki no la antzatzen da. Está ahí. Zarra dela dio, baina ordu txikitan parrandan. Apa, ez zara, vuelta que manda, vuelta, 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 apa, gaste, apa, gaste, vuelta, ta, vuelta, apa, gaste. Geixo kuak, erakutsiko dugu dantzatzen, Asier, maldita iro. Opae! Kutxita ikasi! Opae! Zepodun! Iaizi, dantzari fina! Sarren zai zaudetxe! Eh? Sarren zai zaudetxe! Sarren... Zerren jozu? Lekitxarrez nabil horretan! Sarren zai zaudetxe! Venga, nola, etxean egiteko! Opa, ito, horregeta! Lotxa kontrair holtzaia da! Etxean ez dukilo txari, guazen dantzatzera! Opa, gaixo, zepuz! Ondota zu, bonen! Zaizera egiten zuen? Hemen, ba, nire anaiakin entrevista bat egizaten. Buen, hemen daukagu gure danbadako, azkeneko... Ai, amakotxak garabatuko dezik. Bueno, hemen daukagu eskineto bat hip-hop kontzertutan. Oi, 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 oi. Ze gaur eskin kontzertutan jungo batzera. Oi, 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 oi. Ze plan elkaztu da ma hontan. Oi, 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 oi. Eta bihar? Oi. Baitare? Oi, oi. Bihar bada oi, oi zer da? Oi, oi, pero oi. Oi, berroi. Zati oi. Eta laugarrenean? Oi, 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 oi. En clave de sol? Oi. En clave de fa sostenido? No llego. No llego. Oi? Oi. Oi, kontzertuak. Beaz, gelituko naiz lokuluskatxo bat egiten. Horren arte! Aio!
Bueno, hemen gaude, gaztean badako amaieran, azkeneko eguna eta hemen. Bueno, bi langile eta patu ditugu, kasualitatez. Eta, bueno, ea, zer kontatzen diguten? Zer moza bete? Ondo. Azkeneko txandak egiten? Bai, ementze. Bueno, ze balorazio azkar edo egiten dezute gaztean badatikan? Oso positiboa, ez? Kristoren arrakasta izan du. 7000 pertsonetik gora batu gara, lau egunetan zehar. Eta aipatzea ere, zelako eskaintza zabala eskaini dugun, musikaz aparte hitzaldiek, tertuliek eta tailerrek formakuntzako dinamika guzti horiek ze indarri uki duten, eta aipatzeko adibidez lehenengo gunean 800 gaztek parte hartu zutela, 800 gazte baino gehiago parte hartu zutela tertulia eta hitzaldi horietan. Eta hola, datu ofizialez aparte zuek ze sentsaziorekin edo gehitzen zarete? Ba, ikaragarri ona, azkenean tailerrak eta hitzaldiak beteta ikustea izugarria da, ez genuen inondik inora espero horren besteko parte hartzea egongo zenik gazten partetik, bai parte hartzea, baina inbeste hitzalditan atea itzi behar izatea tokiak ezurako jende gehiago sartzen usten edo tailerren berezitasunagaitik, ba, talde txikiak behar izateagaitik, hainbeste tailer zatitu behar izatea edo jendeari atea itzi behar izatea pena bada, baina izugarria da, eta islariak ere oso sentsazio onarekin geratu dira. Eta gainera jendea parte hartzeko ekin joan da ez horiek entzuteko, baizik eta berez oso dinamikoak diren tailerretara eta askotan lotza edo pixka tatzera eragiten duten tailerretan ere izugarrizko parte hartzea egon da, bai, zirko tailerrean, samurtasun tailerrean hainbeste jende agertu zen hiru txanda desberdin egin behar izan direla agertu zen jende guztiak parte hartzeko, oso positiboa izan da, ikaragarria. Bueno, eta gu lehenengo gunean egin genuen olako inkestatxo bat, eta samurtasun tailerrarekin lotuta, datu ofizialak nahiko genituzke, zenbat kondoi gastatu dira da, bada? Nik lurretik baten bat topatu dut. Erabilita? Bai, bueno, pentsatzen dut, zabalik bai. Zuek baten bat? Nik ez ditut aurkitu, pentsatu nahi dut baten bat erabiliko zela, baina ez ditut ikusi. Bueno, hola, ikusi zute ligatzeko eta bazegoen guazen botatzera, guazen bustitzera, mesedez, eskatuko dugu gure langilei bustitzeko zenbat gastatuko ziren, bota zifra bat. Zenbat? A ber, 7000 gazte inguru, 3000 bosteun, bai. Tiare, mundiala, 3000 bosteun, 3000 bosteun. Vale, horrengo zifra horrekin gelditzen gara. Zerbait gehitzeko? Esatea, helburua lortu dugula. 3000 bosteun konta gaztatzea. 3000 bosteun konta gaztatzea, helburua guete eta gola gaztean bada. Hau, pa mi esker. Helengo edizioa izanik hau, abadia gauzak aldatzen ez direnak eta bat da, moda. Noiztikan, eta noiz artera belikute Euskal Neskek zinta buruan. Dutxatzeko hasti auki arte. Disimulatzeko metoda ardun. Oso ona, oso ona. Da, bi gauzetarako bat. Ia garbitu ezin duzunean, ia zikina estaltzeko, eta beste bat orrazirik edo izpilurik ez daukasunean, ia atzerak abotata. Holan badirudi, oso ondo orraztuta eta zunei duzun moduan. Dena ongin neurtuta, Ernaiko komite estetikoak eman dizkigun irizpide edo aholku hauekin, utziko dugu horrengo ezkonexioa. Beste bat arte. Bitxikeriren bat edo gehitzeko ikusten uketen, esperientzia arraro edo zierra gadi, edo apoteosikoren bat. Ba, komunekin pillo bat egon dira. Lehengo egunean bertan ja bineska geratu ziren harrapatuta komunetan, batek daki zelan. Eta zertarako. Eta zertarako. Zergatik. Zergaitik? Zergatik. Atea indarra askorekin itzi zuterako, antza zuten nahi beste inor sartzerik. Ai ama. Eta komunek zer gehiago eman dute? Ba, menu aldatu beharko dugu eta kiwi beharrean platanoak jarri, base komun guztiak ataskatu egin dira. Kriston krisiak ditugu atzo hitzaldi batean zer aztera zen urpilo bat eta kakapilo bat alonde egiteak zehar, orduak eta orduan egon behar izan ziren txandalariak garbitzen, eta kriston usaintzara da oraindik. Ai, ama, deklarazio potenteak Euskal Gazteria kakatia da, kakazalea, eta komunen inguruan, komunismoa eta independentzia. Bueno, baina hemen ikusten dugu zikintasuna ez dela ez dugu aztera batera, iratzi pixka zikinago dago, zu baino? Bueno, lokatza beharrezkoa da ez, ekimen hauetan. Lokatzik gabe, zehan bada izango zen. Baina, zu, izango genuke ez adora zu zikina ere ez da, eh? Ba,
Zizera, gehiago tabernetan lokatzen bai? Barruan eta... Barruan edo kanpo? Lokatzen. Barruan. Barruan lan dala, baina nor bazegon lokatzen ere, ez da? Ba, gutxi. Gutxiago, bale. Ganituen eta pale gainean lokatz gutxi dago. Komite estetikoaren bigarren aholkua, jarri paleak lokatzetan. ¿Qué tal estás? Ah, muy bien, pero el festival se ha acabado, entonces no tan bien como antes, ¿no? Como ayer. ¿Que te gustaría que fuera más largo? Claro, 2 semanas, 3, 4, todo el año, un festival como esto. ¿Un festival todo el año? Claro. ¿Te vendrías? Antolakuntzako esan digute, zifra ofizialen arabera, 3.500 kondoi gastatu direla danbadan. Zer iritziak horren inguruan? Ba, baten batek asko gastatu dituela, zer nik ez baten gastatu. Bai, ama! Hemen dikaren egingo dugu, deialdi bat, monstru las galletasekin, oberatu nahi duenak edo kondoiak erabili nahi duenak, erabiltzeko jarri telefona zenbakia hemen azpian. Zure animatzen bazea. Venga, animatuko gara! Venga, mesartuko gara! Kaixo! Zer moduz? Zer moduz daiz da pasatzen? Oso ondo. Bueno, oin momentu honetan ez, ze desmontatzea beti lango gorra gaina lokatzak indadana, baina... Joe, lokatz... Zagazo, txuk sekonz bat? 3 seconds. 3 seconds. Da, desmontatzeko 3 seconds da, ere? Ez, desmontatzeko da 3 egun. 3 egun? 3 egun, bai. Orduan gaituko ez zetemen, ostegun arte gutxenez? Ba, kalkulatzen dugu, bai, ostegun arratsaldeko lan hartuko gula trenaia. Nor da, kuadriako errefusa. Gure herria. Marruan dagoena, kuadriako errefusaren izenan hitz batzu? Ez ki famatua naiz. Ez dira izanatzen. Vale, orain pixkat zaborra jasotzen izatela, zero zabor filosofiarekin. Bakizu adibidez, jogurraren tapak nun bota behar diren? Tapak plastiko izango noski, ez? Jo, agian. Naranja nazala? Organikoa. Ez, errefusa. Ah, hostia. Vale, nor da kuadriako errefusa? Kuadriako errefusa? Kuadriako errefusa topatu dugu! Errefusa. Nor da kuadriako errefusa? Zer? Hala, kuadriako... Grabau? Kuadriako errefusa! Niri grabatu zen nire aten frontoian. Frontoian, irabazi zenuen Cancunera bidaia? Bai, opa, ahi! Bai, opa, Cancun! Cancun, tiki-tiki! Trenan maite dugulako, belditu atxete! Apa, galdako, zemuz? Ondo, ederto, ja, txerantza. Zundagunagatik, 3.500 kondoi, gastatu dira. Ha, bai, 3.500. Hori orduen da gehiago, pertsonako 3 bai edo. Ez ba, 7.000 baino pertsona gehiago onden hemen. Amen, akapaute bai, orduen erdiek gelditu dire kondoiak erabili barik, Bai. Bai. Bueno, ez da gia, etxen, porque 7.000 alin badaude, eta gutxienez, binaka, erabiltzen badira kondoiak. Egia da, jende guztiak ligatu. Matematikak. Eta batxuk bat emaino gehiago, tan seguramente, porque binaka inaka, launaka, ez? Eta gintzu egon zen hemen. Me bakarra, zu ere, ez? Bueno, baina ni... Reportero, ez dedik uste zer dagoen, da zer dagoen. Nos hemos metido en una embajada. Dama, udan izan marko aluke. Ba, lokatzak den ibiltzea dauka bere zera, baina, bueno. Abai, bere zera lizuna. Bai, hori da. Sexuala? Ba, sexuala ez da gini. Batzu entzat, igual ez, apika. Bueno, orduan, hengo gude jaldi bat emendikan, dama da, zen bat eguneko izan marko luke. Aste bete minimo. Hostia, kolega. Bueno, adialdi egin. Zure da, kamera. Gugango gazten badan bada, azte betekua. Atzo, arraka azta izan zenon? Ba, piskat. Ah, piskat eta gehiago, Ondo. Korrosare sozialak bolo zeuden zure abesti politarekin. Bai, benetan. Bueno, zer muen pasatu zuen badan. Ondo, ez zelen. Gatuko nintzako beste lago egun. Beste lago egun egituko zineteke, ahiama. Ingo dugu deialdi bat emendik antolakuntzari. Dan bada, 8 egun. Bai, nintzen bai. Urrengorako 8 egun. Bale, 8 eguneko dan bada. Lehenengo egunen itzen genuen zurekin eta ligatu altzen duten azkenean. Bai. Bai, ira, ligatu zuen. Zer bat aldiz? Behin. Bueno, ondo. Hemen dakago dan badan ligatu zen bat. Ezkenik asko. Bueno. Aio. Hemen dakago oinatiko Ander. Ander, zer modu zabe? Ondo. Ja, etxe mateo prepaiten. Ja, pena ekin altzoaz da madatikan. Bai. Gusto pasau eta hauzoi bai ja. Bueno, azkenan lo pixkat egin alde zute. Bai, nio. Zute. Ta, parranda ere bai, ez? Oi bai ja. Zara, gehien gustatu zezuna da madatikan. Zendabela eta jorra. Ah, bai,
ikasi zenuten ba. Bai. Vale. Ander, dakagu lau egunetan Ander telebistan atera da eta horregatikan dakagu Anderrentzako pari bat. Hemen dakagu Anderren Club Fans. Ander, zuretzako espreski Gaztean badako kamiseta. Erakutsi, erakutsi. Erakutsi kamarari. Ander, lau egunetan atera da gurekin. Ander, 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 Ander. Ezkerrik asko, Ander. Zerbait esateko topatu telebistan jarraitu zaituzten guzti horiei. Ezkerrik asko, jarraiketan da kamisetetik baita. Apai, ezkerrik asko. Abo. Eskanean ikuen dira unetu bada hau eta ozaitaz.
Aio da ma! Amaitu da Gaztedan Bada, eta honekin batera bukatu da topatuk egin duen jarraipen berezia Gaztedan Badari. Egia esan, triste gaude, ampuluei ezin eutxi gaude, baina era berean oso pozi gaude, oso nekatuta gaudelako eta gure lana behintzat gaurkoz hemen bukatzen delako. Hori bai, ez genuke nahi agurtu, azken hitzauek esan gabe. Eskerrak, zeini? Eskerrak ematea antolakuntzako jende guztiari, lanean turno pilo bat egin duen gazte guztioiei, herrietatik etorri zareten eta zuen jarrera mundiala apartarekin. Lau egun zora garri pasarazi dizki guztuelako, eta esteri gabe, zarean jarretuko dugu topatzen, herriak estintzeko. Zora garri izan da, ez daukagu hitzik, lau egun hauetan bizitakoa adierazteko, bakarrik gauza bat izango dugu. Oh yeah!